Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Ikastetxe batean, suertatu zen jokua bi ume mutiletan eska bat, 5 urtekoak ari ziren jolasten, kesipoto taukitu, kesizakila zakizu zen montatu zen. Eskerrak irakaslea nahiko zentratua zegoela, hartu zituela bi gurasoak, egin genuela beraiekin bildu, baina, klaro, mutilaren gurasoak, ja uste zuten bortxatzaile bat zuten batzean. Hori Olatzek jarritako adibidea. Gurasoen beldurrek eta erreakzioek haurren sexualitatea eta eskolan haurren sexualitatea lantzea oztopatu dezaketela ere entzungo dugulako gaurko podcastean. Oraingoz behintzat, haur eta gazteen sexu heziketari 2 podcast saio eskainiko dizkiogu. Lehenengo hau eta aurrena. Gaurkoan, eskolan, hezkuntza arautuan, sexualitatea jorratzeko aintzat hartu beharreko ez arituko gara. Eta etxean gurasoek zer egin dezakegun ere ikasiko dugu. Ahas gaitezen, zein sexu heziketa jaso dugu guk eta nolakoa helarazi nahi diegu gure txikiei? Abiapuntu importantea da. Garai bateko tabuei eta nork bere motxilari aurre egingo dien heziketa transmititzen ahalegintzen garelako gehienok. Horregatik da hain importantea, gure gaurko solaskideen esanetan, sexologoek eta adituek aurretan nerabeei bakarrik ez, helduei ere formakuntza ematea. Are gehiago, formakuntza lehenengo guraso eta irakasleek jaso beharko lukete. Baina hainbatetan gertatzen da, ikasleen sexu heziketaren ardura ia guztia, eskolara saio bakan batzuk ematera joango den kanpoko sexologoan delegatzea. Horrek ekar ditzake adibidez, hasierako audioan entzun ditugun eszenen parekoak. Umeen sexualitatea helduon begiradarekin epaitzen badugu, haientzat naturala den sozializazioa, norbere eta besteen gorputzak deskubritzeko grina, oztopatzea, larritzat jotzea, eta haiek ulertzea jolastzat baino ez dutena zerbait itxusia eta txarra dela. Helduon formazio faltak ekar dezake baita ere, pentsatzea nerabezarora arte ez dagoela zertan sexualitatea hitz egin seme alabarekin. Koitorako adina dutenean hitz egingo diegu kondoiaz, iesaz eta abar. Konturatu gabe aurretik egin dugun guztia, edo egin ez duguna, hori ere sexu heziketa dela. Esaterako, telebistan eszena gure ustez harentzat desegokia agertzen denean, katez aldatzea. Teoria badakigu, txikitatik jorratu behar da sexualitatea umeekin. Baina nola? Mikel Oribe sexologoari galdetu diogu zuzenean. Zer da sexualitatea lantzea? Funtzean gorputza, eta ez da lantzen. Sexualitatea dago gorputzan errotuta. Zein egiten adibidez, bilusek egon alziren. Zaude, beti daude pardelekin, beti daude antzitan, gorputza noiz hasiko dira ikutzen, ez? Gorputza eta emozioak batez ere, astea, eskolara sartzen direnetik edo aurretik etzean, gorputza ezitu, zer sentitzen dozu, nola hemen, gustatzen zaizu, esan baietz, gustatzen bai zaizu, esan ezetz, zure alua ezagutu, alua dago guztiz matxakatuta, eta nola sentiarazi zaitu zeu zerk egitea, nola uste duzu sentiarazten duzula norbaitekin harremantzerakoan era honetara edo bestera, guzti hori, asignatura bat, txikitatik, unibertsitatera arte, guk emanda, sexologoek, eta gero irakasleek formakuntza egokiarekin, eta gurasoek ere bai. Sexualitatea lantzea, ordea, sarri mugatzen dugu anatomiara eta sexu praktiketara. Eta oharra ere egin digu Naia Rojo sexologo eta psikologoak. Sexualitatea ez, sexualitateak. Askorentzat sexualitatea lantzea bai da definizioak esaten daben bezala nesken eta mutien ezaugarri anatomikoak azaltzea.
Zen batzutan ikastetxetara joaten gara, eta bai, landu dugu. Bai. Eta ze landu duzu, hombre, anatomia, ugalketa, ja, karo, horregatik uste dut gure papera garrantzitsua dela, guk uste dut urrunago, ez? Joan behar garala. Eta gero nik uste dut gakoa dela, ez da zer da sexualitatea lantzea. Sexualitatea ez da gauza bakarra, dira sexualitateak. Daude hainbeste sexualitate, hainbeste pertsona. Hau da, nik uste dut pluraltasunan hitz egin behar dugula. Pluraltasunean sexualitatiei buruz hitz egin behar dugu, gorputzei buruz hitz egin behar dugu, harremanei buruz hitz egin behar dugu, eta anistasuna dago genitaletan, eta lu guztiak anitzak dira. Hau esatea esan behar dugu txikitatik eta nagusia diren erarte. Eta errepikatu behar badugu, 1000 aldiz errepikatu behar dugu. Eredua pornografia bada eta bertan irteten diren gorputzak eta luak eta espai simetriko horiek eta nerabek askotan egiten dutena da konparazio bat, nolakoa da neskauen alua, nolakoa da nirea, hemen arazoak etorriko dira. Gorputzak, askotarikoak eta identitateak. Hoiek landu beharrekoak eta jakina, harremanak, tratu onak. Ikasgelan alakoak lantzeko, 2 gako eman dituzte gaurko adituek. Bata, bizipenetatik aritzea, ez soilik diskursoetatik. Eta bestea, galdetzea. Nor zara, zer sentitzen duzu, nolako harremanak nahi dituzu, konfiantzazko giro goxoan ahal dela. Norbere gorputza onartzeko bidea egitea ere sexu heziketaren parte omen da. Horretarako, ona solaskideen beste gako bat. Kanonak kanon, denok gara erakargarri eta desiragarriak. Ez mundu guztiarentzat noski, baina bai batzuentzat. Zaindu autoestimua, ikasleena eta geurea. Generoak, gainerako arloetan bezala, guztiz zeharkatzen du gai hau ere. Bitxia da, txikitan, neska ia guztiek ikusten dute euren klitoria. Mutilek euren zakila baino gehiago. Nera bezarorako baina, erabat aldatzen da panorama. Zer gertatu da bidean? Argi dute gure solaskideek, umeen joera naturala, zapaldu egiten dugu helduok. Peio eta Maialen demagun, bere genitalekin jolasten badute, 5 urtekin, gurasok ikusten dutenean Peio bere zakiarekin jolasten grasa egingo die. Ez igual, aitak komentario positibo bat egingo du, ze ondo, ze zakila hundia, eta bar. Ikasiko du ondo dagoela, aldiz, Maialenek jolasten duenen beraluarekin, edo panpin bat sartzen duenen hankatartean, ja, mezua izango da guztiz kontrakoa. Kotxinota hori ez da egiten, hori ez ikutu, eta neska bat gaur egun, 5-15 urtekin, nera publikoan ezartzen bat hankak zabalik dituela, berriro ere, zentate bien, ponte bien, itzi hankak, azken finean da, izkutatu, eta nik lan debeatzen esaten diet, neskak hartu izpilutzu bat, eta ikusi zuen alua. Bueno, batzuk mai azpian sartzen dira, ez dute nahi, esaten dute zetz. Nazka eta ez ezagupena dute. Karo, juntatzen dira mutil batekin, harreman heteroak izango badituzte. 15 urtekoa, daramana azken 4 urtea pajeatzen, egingo dute. Neskak nahi duena o mutiak nahi duena? Mutiak nahi duena. Adibidea jarri du Olatz Berastegi, sexologo, soziologo eta psikoterapeutak. Derrigorrezko 2. hezkuntzako 15-16 urteko neskek honako galdera egin zioten klasean. Noiz egin behar dugu txorta? Claro, hori beraien, ez? Eta ziren, eta nik, guazen jartzera. Hemen norbait enrollatu da musuak eman ditu, ja gorri. Ez dakit, eskua, zuek ukitu duzu klitoriza, eskua sartu duzu. Ama, hola, eskua nola? Eskua, ipurdia pixkatu ukitu, titiak ikutu izute, zuek ez dakit beste korputzak. Ama, ez, oza, pentsa, hori guztia, eta jatzen galdetzen, noiz egin behar zuten txorta. Oza, noiz, edo dola txupatu, oza, edo askotan galdetzen dute, eta nola txupatu behar da mutil baten zakia, eta zuek, masturbaztutza deten noiz bai, nire tokatu zait, neska gaur egun ez jakitea flujo vaginala. Berei pentsatzen dute, neskate behin esan zidan, pentsatzen zuela hiltzen ari zela. Gaur egun. Izan ere, pornoa hain omnipresente dugun gizarte hipersexualizatu honetan, asko dakigula uste bai, baina sarri ez dakigu hainbeste, diote gure solaskideek. Gazteek kontzeptu asko dakizkitela kontatu digute.
Kunilingusa hitz egiten dizute, demisexualak edo pansexualak direla, baina gero funtsezkoena ez dakitela, gutxi dakitela beren azalaz, gorputzaz eta gustatzen zaienaz. DBH-en mutilak kapaz dira makina bat web porno izendatzeko, baina ez dira gauza elkar besarkatzeko. Hori eskatuz gero, az zelotxak eta urduritasunak. Gure gaurko adituen iritziz, zenbat eta umeago, orduan eta errazagoa da haiekin sexu heziketa egitea, emozioez eta sentsazioez hitz egitea. Baina ara non, askok uste du zenbat eta umeago, orduan eta gutxiago behar dutela sexu heziketa. Bukatzeko, askoren sexu hezitzaile bihurtu den pornografia aipatu beharrean gaude, ezinbestean. Kokatzeko, datu batzuk eman nahi nituzke, eta badakizue zein den datuak ematen gure ikasle espezialista. Eider, hortik zabiltza ezta? Etorri eta konta iguzu zein den panorama. Eider, arbelera! Euskal Herriko Unibertsitateak aurten bertan 12-17 urte arteko ikaslekin egin duen ikerketa baten arabera, ikasleen ia pornografia kontsumitu du noizbait. Kopurua nabarmen handiago da mutilen artean. Pornografiarekiko lehen harremana bataz beste 12 urterekin da. 13 urterekin hasten da kontsumoa ohikoa izaten. Zer ezote dagoen esana dagoeneko pornoaren inguruan, transmititzen dituen eredu ez, errealitate distorsionatuaz, baimenaz, berdintasunezko harremanez. Dena den, ikuspuntu interesgarria utzi digute Nahiak eta Mikelek. Azken puntua beraz, pornoari eskenia. Pornografiaren kontra momentu honetan ezin dugu ezer egin. Esan nahi dut, eskuragarri dago gure gazte eta umeentzat. Orduan zer egingo dugu, balandu, horrek ez dago esan nahi, ez piniko zula pornoa gela lantzeko, ez, baina hitz egin pornoari buruz, noski baiet. Eta gia da, danok gurasoek esango da bez, nireak ez du ikusten. Zureak igual ez du ikusten, besteak bai, eta bestaren etxeak bainen ikusiko dau. Eta bideoa, kritikotasunaren landu behar da. Esan nahi dut, gure gaztiak ikusten duten guztia sinesten dute. Pizka eta autoridade kutsu bat baldin badakazu jazta. Osa, gu sartu algara, gela batean, gezur bat esan, gezur potentea esan aluak 5 zulo ditxula, eta sinisten dozkue, ez dakate kritikotasun maila. Benetan ez dira bat ere kritikoak. Zergatik, ze uste dute zu botera dakazula. Demon askatasuna eta kritikoak izatea bai pornoarekin, eta beste, gizarteneko honetako beste gai askorekin, baina pornoan ikusten duten guztia, sinisten badute txarto goaz. Eta lehen esan duguna, sexualitatea familia askotan hanik jarraitzen dut tabu izaten. Nire etxean ez bada pornoari, ez bada sexualitateari buruz hitz egiten, eta nire iturri bakarra pornoa bada, zemotatako heldua edo zemotatako sexualitatea eukiko dut. Batzuk larritu egiten dira pornoagatik esplizitua delako, baina badaude pornoa baino asko zere traketza bat diren goza batzuk, zeharka daudenak, eta ez gara konturatzen adibidez. Gaur egun ja ez dakit, baina bentsat, orain dela 10 urte edo hortik, modan zauden nesken artean Superpop, Loka Magazine eta Bravo eta horrelako aldizkariak. Ez dira pornografikoak, ez dago ezer esplizituki, baina zeuden piba test sumisioa goraipatzen zutenak. Nola mantendu zure bikotea, karo. Test bat neskei bideratuta eta bikotea mutila. Eta zen, puntuazioa lortu behar zendun, eta zenbat eta puntuazioa altua lortzen zendun, zure antolatzen zenuenean zure bizitza mutilarekiko. Nola landu sexualitatea eskolan eta etxean? Galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.